Nik esango nuke aurtengo bienala berrikuntza eta teknologiaren bienalak izango dira eta bueno, industria 4.0 eta manufaktura aurreratuaren erakusleio izango dala, ez? 181 baino gehiago kontratatuta dekogu, 850 enpresa inguru badauz ja kokatutak planotan geure aretoetan, eta 2000 inguru produktu, zerbitzu edo makina ditugu geure direktorian, ez? Jarraitzen dugu geure erakusleen kanpainarekin edo erakusleak ekartzen, behar dugu 900 hori oraindik bete, eta ba gauz lanean ba mundu osoko enpresak erakartzen, ez? Alde batetik gure ingurukoak badituguz, Alemania, Portugal edo Italiakoak, eta baita ere Taiwaneko enpresa ere, ez? Bestetik, esango nuke aurten 4 azoka gehiago egongo direla bienalaren inguruan, eta hori ere ba, dinamismo edo baikortasun signoak dira, ez? Alde batetik izango dugu Aditek azoka, Digital azoka, IMIC konferentzia eta Working azoka. Eta horiek dinamismo handia emango diote berriro ere bienalari, ez? Pandemia honek erakutsi digu zeinen garrantzitsua den ba, kontaktu fisikoa. Ez bakarrik geure bizitza pribatuan edo pertsonalki behar dugun geure aita ama, geure semeekin egotea, bezarka bat ematea, baizik eta baita ere enterpresen artean edo negozioen munduan, ez? Beharrezkoa da kontaktua eta feria hori da, ez? Face to face delako hori kontaktuan egoteko. Zertarako, ba, feriak erreferenteak dire ba, produktuak aurkezteko, produktuak ikutzeko, dastatzeko, frogatzeko, eta baita ere, konfidantza emon edo hartzeko geure erosle edo saltzaileen artetik. Orduan, nik esango nuke presentzialki izango dugula hemendik aurrera feria gehienak, eta teknologia ere garrantzi handia izango du, ez? Teknologia ferietara aplikatuko dugu. Zertarako, ba, feria hori espazialki eta denboralki, denbora eta espazio gehiago iraundadien, ez? Denbora gehiago urtean zehar feria mantentzeko, ez bakarrik 5 egunetan, eta espazialki hitz eginda mundu osora heldu ahal izateko, ez? Sektoreak pasadan urtean produktuen sarreran edo eskarien sare, produktuen eskareeran 169 bat igo zuten aurreko urteari ikusita. Hori ez da asko zanda, ez da asko zatea 2020 urte txarra izan zelako, baina baitaren pasadan urteko eskaera horiek 130 bat igo zuten 2019 urtearekin konparatzen baldin badugu, ez? Orain aurreikustea zenbat bizitari etorriko diren azokara zaila da, ez? Baina gu lanean gauz 135 herrialdetako bizitariak erakartzen saiatuko gara, nahiz eta herrialde guztiak ez euki garrantzi edo eragin berdina, ez? Nik esango nuke, ba, hemen hurbilean daudenen artean azpimarratuko nuke ba, Portugal, Alemania, Frantzia, Italia, Erresuma Batua, eta gero urreneko beste hainbat ere Estatu Batuak, Turkia, India edo Mexiko izango litzateke, ez? Gero ba, baita ere gaude erosle planarekin, guk inbitatzen ditugu erosleak, gure erakusleak aipatutako bizitariak erakartzen saiatzen gara, eta erosle garrantzitsu horiei ba, bidaia edo estantzia hemen ordaintzen diogu ona etortzeko, eta 5 egunetan zehar ba, negozioak egiteko eta makinak erosteko hemen, ez? Gu espero dugu aurten normalizazio hori lortzea, ez? Eta bueno, azalduko dut zen zer nolako normalizazioa. Nik uste dut izango dugula geure 3 arlotan, kontzertua, kongresuak eta ferien arloan 3 horietan ekitaldi kopuru berbera edo ekitaldi kopuru normala urtean zehar, baina behar bada beraien parametroak, nahiz eta kopuru berdin izan beraien parametroak, ez dakit, bizitariak, erakusleak, metroak edo eta irabaziak gutxiagoa izatea, ez?